ongi etorri Miluzera, aurrekoan irakurri nuen, klasikoa esaldia ez da, ilaski baina bizitzan importanteagoa dela helmuga baino, bideaz gozatzea. Eta orduan orain hasi naiz platora etortzen, oinez, Tolosatik. Bidea gozatuz, iristen naiz berandu, batzuetan, baina helmuga ez baita importantea. Mentxea gaude, ongi etorri Miluzera. Zuen nola etorri zarete, Garrazita Maialen? Kotxez. Autoz, ados, inolako susto eta istripuri gabe. Ala hobe. Eta finalera iristeko esperantzarekin. A ber. Hortxiari zarete, eskuekin soka ikusten dute, sokatiran. Finalera iristea falta 6 saio gure artean ja, eta 280 euro irabazita. Ea hori pixka bat pilatzen jarraitzeko aukera daukazuen. Ados, animo ba. Azierreta Luzka, Gabon, zueide, zer moduz? No. Bueno, beste gumak Miluzen, 5. saioa dagoeneko, eta 1.080 euro dagoeneko markagailuan. Hasierako helburua Asier zein zan? Bueno, hasieran lehenengo programa bintzat gainditzea. Eta hori egin gendun. Lau aukera izan dikeun zakua eramateko, ez ditu baliatu, ia beste aukeraik sortzen den. Eta orain hori da, segurazki, helburua, ez da? Ondo bikote, ongi etorri. Eta gozatu bideaz, Hori da. Eta bideaz gozatuta iritsi gira, Platora Jon eta Sarai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Paraina indik. Eta bertsolaritzak, bertso zaletasunak batutako bikote bat nola baita, ez da? Jona nola izan da hori? Hori da. Pues aurreko urtean hasi ginen bertso saio bat prestatzen, eta horren arira lagunak egin ginen. Baira, bertsoak batu du eta sortu du harreman hori orduan. Oso polita. Bertsolaritza bai, artearen historia ere, zuen kurrikulumean. Sarai, baita kickboxinga ere. Bai. Ez dakit estrategia horiek baliatuko ditugun gaur? Hemendik kanpo igual. Hemendik kanpo igual. Ez, kontu zantzon zure puntuekin. Bai, ez da? Kickboxing egiten duelako. Nola banatzen ditugun. Zorte hon eta lasai ibili, bale? Minik hartu gabe. Eskerrik asko neskak. Venga, motorrak berotu, Miluze, aztera doa. Azte parearekin hasiko gara puntuak pilatzen. Garrazia Maialen, zeuekin hasiko gara, nordu emaira? Ni. Bueno, adi, euskararentzat mugarri izan diren gertakari historikoak izango ditugulako, eta urtearekin lotu beharko da. Garazi, guazen denpera. 1978. Euskara batua. Osondo. 1545. Linguae baskonun primitie. 1980. Euskaldunon egunkaria. 1919. Lore jokoak. Ez? 1914. Lore jokoak. Ez? 1919. Euskaltzaindia. Osondo. Sartu da. Eta lastimatze aukera bakarra falta itzaien Lore jokoi, ekitaldi berezi hauek 1853an antolatu baitziren. Gainontzean, ariketa ondo egina, 1968an ezarri ziren Euskara Batuaren arauak, 1919an sortu zen Euskaltzaindia, 1555an argitaratu zen lehenbiziko liburu euskaraz, Linguae baskonun primitia, 1914an euskaraz utxik ari zen lehenbiziko ikastola, eta 80an Euskaldunon egunkaria 4 zuzen erantzun da, 40 puntu. Azierreta Luzka, indarrez gaur zen moduz? Tu seguro? Bai. Asmoz ondo. Giarrek erabili behar ditugu. Bai. Asierren besoak aipatu izan dira. Bai, aipatu daude, saio honetan. Horan ja begiekin keinu egin du, aurpegiko giarrak martxan jarri. Mingaina. Hartu lekue. Eluzka, 629 giar ditugu gorputzean. Eluzkak buruari eragiten dio. Bueno, 6 aukeratu ditugu, eta giar horiek non dauden? Lotu beharko dugu, denpora. Esternokleidomastoideoa. Lepoa. Osondo. Trapezioa. Sorbalda. Erronboidea. Bizkarra. Osondo, Asier. Maseteroa. Masaia. Gastroknemioa. Zangoa. Aupa. Eta sartorioa. Aupa.
Eta medikuak albora begira, ez da? Mirra gainitzeko moduan zaude, Asier, eta Eluska ere, bai, oso no. Zematetan ez baitugu esan, haze gastronomioko mine. Bueno, egia da, lotura batzuk ere pixka bereziak zirela, gastronomioa bikiei ere esan zaie, horregatik hanketan, trapezioa sorbaldan, sartorioa izterrean, esternokleido mastoideoa aipatu izan da saio honetan lepoan, maseteroa masailean, eta erromboidea bizkarrean, eta zuek bizkarrean, 60 puntu! Pentsatzen abil, ze programatan aipatu duen esternokleido mastoidea, ni banengoen? Bai, lepoa, inintzioka ginen batean edo, Garazita Maialen zuekin izan zen? Bai, izan zen. Jonesara, zeuen gana, ez beldurtu. Hemen lagun eginda gaudelako jadanok. Eta Jon eta Sari dauz, lehian hasi behar dugu, nor duen maira? Ni. Sara, jartuleko mesedez. Oso pare ederrak, Jone, ia lotzeko gai garen, munduan bisitari gehien jasotzen dituzten lekuak, izango ditu alde baten eta non dauden, kokatu beharko. Goazen, denpera? Akropolia. Grecia. Osondo. Koliseoa. Italia. Chichen Itza. México. Taj Mahal. India. Machu Picchu. Perú. Petra. Jordania. Osondo. Badirudi, jokoaren mekanika eta barrenatuta daugazuela erabat, ze hau da erakustaldia, hasita segitua, nahizu, 7 mirarietako batzuk ere aipatu direlako, miragarrizuek ere, Machu Picchu Perun dago, Koliseoa Italian Erroman, Petra Jordanian, Akropolia barkatu Grezian, Taj Mahal Indian eta Chichen Itza Mexikon, 6 asmatuta, 60 puntu! Osondo! Ni prestatzen abil ez da bidaia, ian horazungo nahien. Orduan izan leike. Hauetakoren bat. Hauetakoren bat. Edo denak batzen dituen tur amaigabe bat. Horretarako egun asko behar dira. Badaukazu buruen lekuren bat, ez da bidairako? Eta planetan sartzen, agian. Ja, haze lanak orain batean. Estatu batuak, venga. Bitu. Bai. Ondo. Eta horrelako leku zoragarri baten parean, iritsi eta isil-isilik geratzen gara. Bai. Alaxe hariko zarete zuek ere orain, Maialen eta Garazi eta Maialen, leku hartuko du Maialenek, osondo, imintzioka eta marrazten, ea mirarietakoren bat ere ateratzen den, denbora. Marrazo, ez. Kanpindenda. Aria, jostorratza. Sakatu, Maialen? Bai. Ondo. Olatuak, itxasoa, tsunamia. Osondo. Puntua. Zer da, hori. Musika. Arpa, ez. Ez. Nola ba, oso nari da. Kañabera. Oso no. Pertsona, besoa, izerdia. Izerditu, usaia, desodorantea. Oso ondo Maialen. Gidatu, ertzaina, multa. Bai, gidatu. Autostop. Autostop, gelditu, taxia. Bai. Hori bai. Bai. Oso ondo. Bikain marrazten, bikain imintzioka Maialen eta asmatzen Garazi be, bai. Dena, ondo. Zora garri. Lautik, lau. 80 puntu! 80 puntu, hori da! Zuegan, kaballera! Adizau! Bai, ari gara gure puntua banatzen oso eskuzabal. Ez da txarra, baina zuek irabazi, Asier eta Eluska, imintzioka hariko da... Deroni. Asier, oso ondo hartu lekua. Jarritzagun giarroie guztiak martxan. 119. Ba, hori da. Bai, albada. Saiatu. Denbora. Borobila, guzkia, txintxilikarioa, erlojua, brújula. Pero? Kronometroa. Bai. Beste marrazki bat. Sudurra, pertsona, ahoa, dinosaurioa, txakurra, otxoa, animalisa, Bai, zurrea,
txanogorritxu. Ez? Txorixa, jaten. Bota. Zebra, lehoia. Aldatu. Emintzioka. Bai, toki bat, ero. Sauna. Bero. Jakuzia. Bai. Hori bai. Sumendia, laba. Urtetzen da nun baitxetik zehoz, ez da? Ez. Tximinita. Ez? Kea. Ez. Ura, ur jauzixa. Ez. Keia, ez. Zua, lainoa. Hartu leku azierraz ez. Agian, koko bat burura kalmondoa. Eta zeria. Animali guztiak aipatu ditu. Bai, hau izan ezik, Asier oso gustora eta oso eroso jakuzian sartuta, Badukazu bat ematetxean ez? Ez. Zakua irabazita? Ja, igual. Duan akaso, Instalazio txiki bat egin eta. Txiki bat. 2 puntu, oso ondo, Asier Eluska. Eta baraina indarrak, Jon eta Sarai, nor hariko da emintzioka? Jone, oso ondo, fenomeno. Hartu lekua, doaz, bertara. Bidean ja garuna aktibatzen hasita noski, kontzeptuak segituan aterako direlako, eta Sarai, Maitik erne, eta bota proposan denak. Denbora. Ordenagailua, idatzi, topografia, idaz makina. Oso ondo. Bai. Sakatu bat. Beisbol, pilota, jaurti, Ondo dabil? pilotaria, golf, golfa, ez. Segitu. Arraskia. Animalia, sugea, kokodriloa. Josteko makina. Oso ona hori, Pista hori? Grapadora. Bai. Primeran. Ea. Orain bai. Petanka. Bero. Venga, bero. Xagua, birulau, bost, sei, zazpi, pilota. Isilik. Azuleko ez. Bola jokoa. Boleran zegoen. Bola jokoa. Jotatena, bai. Jolasteko hori oso. Horita da, Badaukanik grapagailu bat, benetan, Jone marrazo batana eta iguala zan. Iguala zan, ez zure marrazkia. Ondo etorri da. Ondo. 2 puntu, oso ondo. Argazkia jarriko dut sare sozialetan. Nire grapagailuaren da. Bai. Hori gaz, hemen, esan gauza asko esaten dira. Badaukat eta... Badaukat. Frogatu. Bai. Guazen hitzez kultura. Guazen, Garazieta Maialen hitzekin egingo dugu jolas. Eta hortxe, gordeta daudenak zuentzat, txandaka. Iaz matzen ditugun. Ea zortori dauen. Venga, guazen, denpora. Ura, Sua, mugitu, olatua, paso. Insektua, eulia, txikia, eltxoa, Osondo. dirua, xautu, ikasteko, beka, Bai. Esan du? Beka, bai. labarra, itxasoa, paso. Aurpegian, begia, ilea, bekainak, gizonezkoak, bizarra, Osondo. museoa, Guggenheim, margotu, artea, laukia, kuadroa, Osondo. Santu hori ere. Vale. Oso ondo, Bai. Eta ikasteko diruak eta bekak ere, azken segunduan saldu dezigu. Zuen mirrerako eta horrelakorik? bekari. beka. Bai. Nota ona izaketeko dontan, bai. Batzuk bai. Batzuk badute, beste Bueno, batzuk. alere hemen beka bat jasotzeko moduan, lau zuzen erantzun da, 80 puntu. Ondo. Asier Eluska, hitzez kutuak. Datoz, nor due? Ni. Eta hortxe, ia, alik eta gehien asmatza ditugun, eta markagailu hori bete. Puntu gozez gure lehiakideak. Guazen, denpora. Ilea, Motza, bildua, koleta, sinonimoa,
Mototxa. Oso ondo. Paso. Kanta. Abeslaria. Oso ondo. Abeslaria. Jantzia. Gona. Daramadana. Kamiseta. Estimulantea. Kafea. Sustantzia. Droga. Kafearena. Kafeina. Oso ondo. Eta... Itz eskutuan izili geratu da. Izili dago kaia bar. Garuna nola nekatzen den ariketa honetan, eh? Bai. Txili gatu naiz. Bapatean, Asierrek bota du daramadana. Horrela, horrelako kakoak ere uzatzen duzu, oso dotoreak, zuek ere beste lau asmatuta, 80 puntu. Jone Sarai, ez dakit entrenamenturik edo izan duzuen Miluze etorri aurretik. Bai. Zeo zer bai? Aitortu diote estrategiaren bat bat zeukatela. Eta hitz eskuturako be bai? Bai. Bueno, ikusi beharko. Baina, a ber. Batek bai ez dionean da. Eta bestien, a ber, Eskutatiba oso goian jarri barik. Nordu Maira? Ni. Sarai hartzuleko mesedez? Bueno, Jon erakutsi beharko da orduen, zeo zer. Saraike ja esan duelako, Hori da. zeo zer, ebilez edila jolasean, ea sortea hauen neskak guazen denbora. Kartera. Dirua. Oso ondo. Paso. Buruan. Ilea. Asko. Ilea. Barruan. Garuna. Neuronak. Burmuinan. Bi segidan. Segidan. Sudurrean. Mukiak. Antolatzeko. Antolakuntza. Liburuska. Agenda. Oso ondo. Kolumpioa. Jolastu. Tokia. Jolastokia. Handiagoa. Parkea. Oso ondo. Bikain. Ipurdian. Kaka. Zuleku, Izan leike, Asierrek esan ozuken daramadana. Kulero batzuk. Eta ez, mukia ipatu da, kakaia, eskatologia, bat. Zerrenda bagoitzako bat, baina zuek ere, eta begira ze... Kuleroak, falta hor, oso ondo. Hori falta egun, gainontzean lau asmatuta, beste 80 puntu zuek ere. Eta begiratuko diego, markagailuei 200 puntu bildu dituzte Irun eta Bilbon, Donosti Eskoriatzan 180 puntu, Altsasu Barañain beste 180 puntu. Ondo. Eta nabarmena orain triboren berbetan puntuak nola jartzen diren dantzan. Gaur triboren berbetarako gainera duena gutxi lutzatutako erronka bat baliatuko dugu. Zemi luze hori eskatu genizuen, izen bitxi berezia zituzen edalien zerrenda bat osatu nahi genuela. Osatu dugu zerrenda. Zenbat erantzun. Buah. Eskerrik asko, Zenbat parranda Zuek. zale. Hori ere sintomatikoa delako, noski. Bueno, eskerrik asko gurekin bat egite erren, eta zuen laguntzarekin osatu ditugu panelak. Bai? Guazen neskak zeuekin hasiko gara, garazitik hasi, ian oraino iristen diren berbak. Guazen denpora. Ardo beltza eta laranja. Zurra kapotea. Ardo beltza eta laranja. Kaskamuskia. Ardo beltza azukrea eta frutak. Txurrumuskia. Asier? Ardo beltza eta laranja. Kaskamuskia. Ardo beltza azukrea eta frutak. Patxabuila. Ardo beltza eta laranja. Kaskamuskia. Ardo beltza azukrea eta frutak. Zurra kapotea. Patxarana eta Red Bulla. Patxabuia. Ardo beltza eta limoizko kasa. Txurrumuskia. Kalimotxoa eta kiwia. Oso, Euskal Herria! Ondo? Kalimotxoa eta kiwi Euskal Herria. Bai. Baina, Euskal Herrien alde nik ja hau edango. Klasiko bat. Hau bai, patxabula, patxarana eta Red Bulla. Baina zita. Muturreko edariak, Eta trago zedan dituzue, segulako puntu. Sorta, lau asmatuta, 40 puntu. Basier Eluska, zeuekin hasiko naiz, Eluska erakutsi duzu aditua zarela gaian. Bazia. Ia, eusten diozuen, denpora. Garagardoa limoizko kasarekin. Jose Maria. Garagardoa limoizko kasarekin. Lugumba.
Jone? Garagardoa limoizko kasarekin. Lixiba. 53 likorea eta txokolate irabiakia. Erantzun bat? Medraneitorra. Garagardoa limoizko kasarekin. Lixiba. 53 likorea eta txokolate irabiakia. Orgasmoa. Razi? Garagardoa limoizko kasarekin. Lixiba. 53 likorea eta txokolate irabiakia. Lugumba. Lugumba. So gozoa. Bai. Zer daztagutakoa horrela. Nik bai. Bai. Nik inoizkotan bai. Oso egia, aukeran akaso eta lixiba. Gero ikusita akaso, oso oikoa, era ezberdinetara ere deitzen delako. Azkenean Garazik asmatu du, beraz bakarra asmatuta. 10 puntu! Jone, zarai, jarraituko dugu, edariekin, komeni taula, zeuek eskuratzi, berton geratzi puntuek. Jone, prest? Bai, guazen, denpora. Ardoa gasarekin, Jone. 2000 eskaz. Ardoa gasarekin. Baltzagasa. Rueda ardoa. Pitiningorria. Ardoa gasarekin. Baltzagasa. Rueda ardoa. Gurpila. Muztioa eta 53 likorea. Platanitoa. Belar orujoa. Belar bola. Terri, 1900. Nola? Terri, 1900. 2000 eskaz. Patxarona eta kaslaranja. Patxaranja. Ardo beltza eta limoizko kasa. Ez kasartu, wow! Bizkorrago heldu da. Ja, baina, ze txistera, pipilingorria ez da sartu. Zandigute, jas. Kanpoan geratu da. Ze pena. Ordurak hori bai, puntu emari jatorra. Sakabanatuta. 6 zuzen erantzun da, 60 puntu. Nahaztu gara. Sartu atzera. Nahaztu gara. Puntok ikusteko momentua, 260 Garazi eta Maialen osondoa, Sierre Luzka 220, Jone Garai 180 puntu. Eta honen bestez, parrandan ere alitu gara, edariekin gora eta bera, etxera heltzeko ordua. Ez dakit normalean hain garaiz itzultzen ote zareten zuek parrandatik? Batzutan. Ondo legoken luzeko ibilbidea legia pixka bat gehiago luzatzea, baina tira, orain artekoak, Jone, pozik? Bai, bueno. Bueno, gehiago nahi. Bai, penarekin, baina etorrita ez da, Sarai, baina alere zederra guretzat. Bai, azkenien animatzen zaretela, bitxita egiten diguzuela. Eta jarraituko duzuela noski bertso saioak antolatzen. Zalantzarik. Eta, osondo. Eskerrik asko neskak, mucho handi bat, eskerrik asko. Ondo. Historia errepikatzen ari da berriz, aurrera jarritu horretik hori bai, eten aldi bat ere egin nahi genuke. Marketingaz eta hitz egiteko, ze boteretsua marketinga eta nola hobetu den azken urtetan. Egia da azken aldian idazki hartu dutela joera bat, nola esango luke, moskeo kanpainak edo. Alegia, mezuak helarazi, baina modu erdi misterio txuan, jendeak zuzenean ez ulertzeko moduan, horrela sortu jakin min hori. Adibiderek eukiko zuzu. Adibidea daukat, kazetari profesionala nahi zen aldetik, noski. Bilbon, hortz klinika batean, ikusitako kartela, ekarri dugulako. Honela dio, hau da zure hortz klinika, edo ez. Eta gero, bat. Zagit irakurri den, hau da zure hortz klinika, edo ez. Zuk ikusi, baina badakizu, ulertzen da nondi nora ari garen ez, hau da zure hortz klinika, edo ez. Eta geratzen zara, igual bai, igual ez. Moskeo kanpaina dira, eta antza arrakastatxuak, ze urte mordoa iraia hau martxan jarri. Zer izan da, txalo bat hor? Txalo bat zai, Bakarra? Txalo, txalo. Ondo, bakarrari gustatu zaio da, gero... Ez, jarraitu, zan laguronak. Bigarren fasera goaz, zero, markagailuetan. Asierre gainera idean bat dauka, Asier. Ze idea dakizu? Zer na, ez komentatzen duen, esken errepikatzen ari denez, akaso bikote aldaketak, trukaketak egin beharko ditu. Polimaitasunaren aldekoa da. Swingerrak eta... Asier, oso ondo. Bueno, momentuz horrela, baina pentsatuko dugu geupe. Momentuz, harremana ezin da ireki, Asier. Guk, aldu. Hori bestea, Aldu. Bueno, iguseku. Ondo, momentuz. Definizioak, momentuz, hori da. Txandaka, Garazi eta Maialen, biok prest. Ea ba, denbora. Zerbaitetan trebatzeko egiten den jarduna. Hori da. Bai?
Trebatzeko, egin eta egin. Ariketa. Ariketa, bai, gorputz ariketa berezkoa duen jarduna. Kirola. Sondo, Aramendi abizena duen kirol kazetariaren izena. Bukaera hor dago. Izen bat? Martin. Martin ez da? Bota? In bukaera duten izenak? Pepin ez da, Pepin. Fermin, baizik. San Ferminen, Carmenen eta Santioen hilabetea. Uztaila. Osondo, uztai baten forma. Borobila. Bai, hori da. Forma biribila hartzen duen euri isurkaria. Tanta. Euri tanta, hori da. Tanta guztiz xeetan erortzen den euria. Zirimiria. Zirimiria! Bai. Osondo, sartu zaigu hau bai, eta, albiste bat, Fermin eta Martin anaiak dira. Ara! Bitu, 60 puntu, supermerkatura, osondo. Bai. Baina Pepin ez. Ez. Pepin ez Pepin zegoen. hirugarrena. Izango da, besteren bat. Hasi direla, puntuak bilatzen, Asier eta Eluska, pikoteak aldatu eta ireki aurretik, zuek zuenera, ados, ea soka luzatzen dugun. Biok prest, denbora. Janaria prestatzeko edo maneatzeko antzea. Gastronomia. Zuzen, kontakizunaren zatiak antolaturik dauden era. Ipuinak. Ez, antolaketa... Kapituluak ez. IUA badago. Aipua ez. Egitura zen. Miluzeko esaldi mota, nahazpila. Anabasa. Osondo, zenez, hauntz amak babesten duena. Semea. Animalietan? Kumea. Kumea bai. Eskulanetan erabiltzen den zur harina. Zur mota bat. Harina da. Eskurra. Ez. Okumea zen, eta zuraren zati mea eta zapala? Xapla. Gerora bai. Iru, zea zer da, 30 puntu zuen merkagailura. Ondo, eskarazi. Ez, hori da. Hola, nabarmen, horretarako hieroglifikoak ditugulako, hemen puntu zaparra da eta pilaketa egiteko. Gure aretxauletako ikusentzunezko ikaslik onak hieroglifikoetan? Bai. Txalo bero bat zuentzat? Bai. Onak? Hemen gauz, lehenengo mailako ikasleak. Bai, lehenengo mailako ikasleak. Ikusentzunezkoek eta pertsueteko diliatzen. Nabari zaie ilusioa, begietan. Lehenengo maila. Hieroglifikoak, neskak. Lehenengoa, denpora. Zer egin du pilotariak? Txikia. Atxikia, oso ondo. Bai. Ikusten genuen eta atxikia eta atxikia behar genuen. Zer dio garazik? Zekit zer den, baina. Zekizu zer den? Atxikia zer da, eskuendako zunien edo bigarrena daruzunien? Hau da bultzatzea. Pilotari bultzatzea, horrela zesta bat izango bazenu bezala edo. Atxikia. Atxikia, bale. Importantea, asmatzea. Bai. Eta ikasti ez da. Baita ere, bide batez, egia da. Hieroglifikoak, bigarrena prest, denpora. Tori, bota esneari. Ahoa. Azukrea. Ahoa baderantzunaren zati. Ahoa. Eta hori zein. Nor da? Kanela. Ez da kanela. Azukrea, esnea. Kolakaua. Kolakaua. Txokolatea. Kolakaua ez. Kakaoa. Kakaoa, bai. Ez dakigun ordan, ez da futbol jokalari hori. Kaka. Bai, me suena. Brasilgo. Brasildarra hori da. Bai, aurpegi. Kaka, ahoa, kakaoa. Oso ondo, bale. 3. hieroglifikoa, denpora. Non erosi dituzu? Saltokian. Bai. Bikai. Bai. Salto eta saltokian. Zoragarri, zuek ere ohe gainean salto garitzeko moduan zago. Eta 3 asmatutan, 90 puntu! Beste 3. Ohe gainean saltoka esan dut. Ondo? Ospatzen. Bai. Bueno, hau. Claro. Pitilingorretik ezin erremonta gabiltz. Segurako hau. Ez da sartu demen gabiltz polin maitasuna eta... Asier Eluska, hieroglifikoak prest, zuentzat. Bai. Vale. Guazen, denpora. Garestia da?
hori zein da, Messi? Doka, me. Me eta Dora da. Mera. Mez. Mera bada erantzunan zati. Doka, me. Dok, mera. Garestia da? Zenbat? Doblera. Zenbat? Ke ba. Bideoka. Mera. Mera. Bide. Bide. Oka. Messi erdia, me. Dora erdia, azkena, ra. Bideokamera, eta ikusentzunezko ikasleek diote, bai. Garestia dira. Bai. Garestia dira. Bigarren eroglifikoa prest. Asierra luzka denpora. Lore dabil. Mari. Bai? Gorringo. Bai, Mari Gorringoa, osondo. Juan Mari irigoien Juan Mari. Juan kenduta Mari eta Gorringoa. Mari Gorringoa, bale. Babiloniaren idazle ezaguna bestako este. Ondo. Ba, hirugarren eroglifikoa ere prest, denpora. Zein ederra den? Zu. Zu, baden ontzoten zati? Zu ikustea, zu izerritzea, zu Zein ederra maitatzea. den? Zu... Zein ederra den? Beku zer? Arnaza itxen bero da, Zu autoa. Bero, zu beroa. Hori da. Bale, Zu beroa. bale. Beroa, ondo. Zu beroa. Bai, Eluskak esan du zederraren zu ikustea, eskerrik asko, Eluskak, ez dakit hori ari zinen, baina gauza politak entzute ere gustatzen zaigu. Bi, ahi, begira. Zema tarreman ari ere irekitzen hemen. 60 puntu! Hori, Gau! Zeiro kabiltzia arrantzatzen aldanagaz. Osondo! Ba, esaldi biurriak datoz. Ea arrantzatzen ditugun. Ados, Arazi Maialen, Biok Prest, lehenbizikoaren txanda, demora. Barru-barrukoa. Barru-barrukoa. Azaltzeko. Ez, barru-barrukoa. Adiskidea. Ez, barru-barrukoa. Erabiltzen. Ez. Lotura. Lotura. Dela. Ez, lotura. Lotura. Azaltzeko. Lotura. Estuko. Estuko. Adiskidea. Adiskidea. Dela, azaltzeko erabiltzen da. Dela, azaltzeko erabiltzen da. Bai! Ondo! Primeran. Kiroleko klasetan da, esprinetan, garazi, Bai, ez da? ona zinen, galdera pertsonala. Korrika ez naiz oso ona, baina. Baina esprinetan igual bai. Esprinetan igual bai. Esprinetan Fondoan igual. baino beto bai. Ba, beste esprimat orain, aseratik abiatuta, aldela. Demora. Erdi. Ez da Ardi. Ardi. Esnea. Esnea. Eta gatza. Eta gatza. Gatza gaina. Gatza, ez, geta gero bi bokal, gatza. Gotzain. Ez, gatza. Gatzagua. Gatzagia. Gatzagia. Zenez gara. Eta aurretik bokal bat. Zenez. Zanez, gero. Bueno. Esnea, zer. Itxe dago. Zerbait bada. Hirugarrenaren txanda. Denbora. Gizenkorra. Ez. Ogiari. Zenbaitek. Ogiari. Ez, zenbaitek. Diote. Ez. Gizenkorra. Gizenkorra. Delako. Esan duzu, bai? Ogiari kendu egiten diote. Ogiari kendu egiten diote. Apurtu da, lortu da. Esan duzu? Esan duzu, bai. Zeia, hainbeste lekutatik irizten dezkit hitzak, baina ondo, sartu da, esaldia osatu dugu. Laugarrena. Prest. Demora. Eskertu. Eskuratu ahal izateko. Ez da an. Ez da en. Intxaurraren. Oskola. Hautsi behar duzu. Hautsi behar duzu. Haupazuek. Primeran. Ze honak, Garazi eta Maialen esan du biurrieta. Bako txari berana. 80 puntu, neskak. Eta... Arrastuek diote. Barru-barrukoa lotura estuko adiskidea dela azaltzeko erabiltzen da. Zenbaitek gizenkorra delako ogiari kendu egiten diote, eskuratu ahal izateko intxaurraren oskola hautsi behar duzu, zer da? Mamia, esan mamia dugu. Mamia. Mamia. Komo dina jokoan, ikus dezagun? Bai! Komo dina agertzen da Zalantza egin duzu, ardi esnea eta gatzagia izan ezkero, bere egingo duzu, faltazena, osando? Zeintzen zalantza ba? Muina, mamia. Lagun mina ezakit. Ze goxoa mamia, Bai. Zalea zarete? Ez? Garaziri flana ez mamia bai? Bai. Maialeneni flana bai mamia ez. Gaztainak ez, gaztaina bai, bale. Badakigu ze menu osatu. Afaltzera guzenin badakigu ja, zer eskatu? Batez, badakizue mamia jateko bi modu daudela, bat ona eta bestea txarra.
jan behar da, azukrea bota eta zuzenan horrela kras. Nik apurtu. Apurtu? Nik apurtu. Bai, hori zaten diate guztiak, bai, hau da dagoena. Bakoitza bere guztuak. Komodina neskak, bikain zuen zerekin eginda. Orain itxaron Asierre eta Luzkak zer egiten duten. Asierre Luzka. Tarte handia gota. Ea mamia ateratzen diogun markagailuari. Lehenbizikoaren txanda. Denbora. Gidatzea. Ez. Horrelako. Ez. Errepidean. Azkar. Errepidean. Gidatzea. Ez. Errepidean. Badago. Arriskutsua. Ez. Errepidean. Horrelako. Asko. Badago. Arriskutsua. Ez. Badago. Gidatzea, arriskutsua. Azkar gidatzea. Azkar gidatzea. Arriskutsua. Izan daiteke, ez egu sartu. Eta zentzua izan zezaken zuen ordenean, baina gurea behar dugunez. Hori dako eska. Ea bokalak, biok prest. Demora. Gazteago. Ez da gaz. Gaztegia. Ez da gaz. Gez. Ez da gez. Giz. Ez da giz. Goz. Goz. Gozotegi. Ez da gozotegi. Gozotegia. Goz. Gozategi. Gozategi. Taldeak. Taldeko batek. Taldeko. Batek. Ez, taldeko. Taldekide batek. Taldeko. Beste. Taldeko, beste bokal batetaka. Taldekoak. Gozategi taldekoak. Itzez hitze. Ja. Bai, hirugarrena bai. Demora. Gustoko. Ez. Aurrek. Gustoko. Aurrek. Plisti plasta. Bertan. Aurrek. Jolastea. Bertan, bai. Aurrek, bertan. Plisti plasta, jolastea gustoko dute. Jolastea. Gustuko dute. Ez. Dute gustoko. Dute gustoko, hori bai, Kostata, Kirola egiten benetan, Asi ergunetan, Kirola egitera gatoz, miluzera. Denak emanda, denok ere. Azkenaren txanda. Orain, demora. El. Hasi. La, le, Ez da la, ez da le. Alperrak. Ez, el eta gero bokala. La, le. Ez da la, le, li, ez da. Lo. Ez da lo. Lurpeko. Lurpeko. Erak. Ez da erak. Eta ez dugu esango berbi oso garrantzitsua delako. Batekin geratuko gara. Eta momentuz 30 puntu zuen markagailura. Asierre Luzka asmatutako pistak dio, aurrek bertan plisti-plasta jolastea dute gustoko. Ez da txarra, zer da? Putzua. Putzua. Ikus dezagun. Bai! Komodina, oso ondo. Lurpeko urak ateratzeko. Eta gozategi, putzutik putzura. Saltoka doazen. Ja. Ero bat gara. Sokatirara joan aurretik. Eta kantuan despistatu gabe, markagailuak, Garazik eta Maialenek. 240 puntu, Asierrek eta Luzkak. Erdia, 120. Eta komodin bana. Eta komodin bana ia zer gertatzen den, bakareztik horrela egiten, ia zer gertatzen den, prest laukote. Zakuaren bila, hementxe jokatuko dugu. Sokatirara goaz. Asierre Luzka, zeuekin hasi? Azteko prest? Bai. Bagoazen, denpora. Zein txakur arrasa da Suitzako ikur nazionala? San Bernardoa. Oso ondo. Garazi Maialen, zuen txanda, denpora. Nola du izena sagar edo udare egoziz eginiko jakiak? Konpota. Oso ondo. Asierre Luzka, denpora. Nor da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburua? Inge Zubiria. Jokin Bildarratz, ze musika taldek aitortzen zuen ez zirela betiko garai honenak? Ertzainak. Oso ondo. Ez dira betiko garai honenak, markagailuan ere ez. Alde nabarmena, Garazik eta Maialenek 271 puntu. Eutsi horiei. Neskak, denpora. Zein erligiok du jarraitzaile gehien Indian? Budista. Hinduismoak. Agoitzen bazaude, ze lurraldetan zaude? Paso. Nafarroan. Nork zuzendu zuen ET estralurtarra filma? Steven Spielberg. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu, Asierre Luzka, denpora. Zein da munduko herrialderik txikiena? San Marino. Vatikano hiria. Nola deitzen zaio tximista batek eragindako soinuari? Paso. Trumoia, ze jakida mascarponea? Pasta. Postrea. Gazta mota bat. Ze jatorri du Tai Ji borroka arteak? Aponea. Txinatarra. Ze urtetan itxi zuten Euskaldunen egunkaria?
2010. Hiruan, zein egunetan da emakume langileen eguna Berlinen? Martxoak 8. Bai. 102 puntu. Izan dira, hain zuzen, bestaldera joan direnak. Eta tartean komodina ere bagen eukan. Puntua garrapaladan galtzen azten garen momentu horretan. Aukera polita izaten da, komodina erabili, arnaz pixka bat hartu eta jokoa iraultzeko. Baina bitartean, Narazita Maialen gustora, 322 punturekin. Neskak, prest? Guazen, noren bizitzan oinarrituzten Arkaitz Kano fakirraren ahotsa eleberria idazteko? Paso. Imanol, Larzabal, zein izan zen Euskal Telebistan emititu zen lehen Euskal Telesaila? Paso. Hau da, hau. Belarri luze eta izatz motzeko zein ugaztun geraliteke ernari jada aurdun egon da. Buah. Komodina. Untxia. Erbia, zer esan nahi? Komodina. Untxia, komodina, gauzasko batera. Untxia, komodina, erbia. Erbia geratu alda. Garazik eta Maialenek komodina erabili dute. Orainik ere markagailuetan sekulako aldea dagoela, Asier eta Eluska, 80 puntu, 33 segundo horretik, eta komodina. Bai. Gogoan izan hori, Guazen, denpora, ze esan nahi dute NAN siglek? Nortasun agiri nazionala. Bale. Jarraitu egingo dugu. Denpora, Inglaterra eta beste zein herrialderen artean izan zen 100 urteetako gerra. Frantzia. Oso ondo. 22 segundo, ariketa bukatzeko, sikiera Asier eta Eluska, komodina orainik ere, hor dago. Denpora, nola zuen izena Txirri, Mirri eta Txiribitonen ibilgailu ospetsuak? Komodina. Tortolika, askotan salto eta korrika. Tortolika. Eta korrika, azken segundotan, Hemen zortzi besterik ez, egia da puntu aldean agarrena dela. Halere, Garazita Maialen, komeni, dauzkazuen hoi, eustea. Neskak, denpora, akrofobia baduzu, zeri diozu beldurra? Alturei. Oso ondo. Asier Eluska, denpora, zein egunetan ospatzen da San Tomas eguna Bilbon? Bota. 21. Zein hiritan dago Ana Franken etxe museoa? Amsterdamen. Amsterdamen, oso ondo. Ara, segundo bat. 310 puntu. Alde batean, 50 bestean. Zuen segundoa da, gozatu. Neskak, denpora, furra bestian zetopatuko duzu kafesnean. Tanke bat! Tankea bat! Eta tanke beharri gabe, gaur, garaie, nagusitasun osoz, Garazik eta Maialenek markagailuan 309 puntu, Asierrek eta Eluskak 51. Ondo! Baina, Asier eta Eluska pozik, beste gero bihar aldaketa egingo dugulako, eta hemen dana batuko dalako, dana etxien geratzen. Ez badila krisirik sortu bikotean hori, Inondik inera Bestela trutaketa dago. Hori da. Eskerrik asko guaz egoti garren, urrengo miluzen besta aukera bat, mila esker. Eta alako batean bai, 5. sokatira eta gero, iritsi da, eta iritsi zarete, Garazita Maialen finalera, Asier eta Eluska, horixe, gaindituta. Sofara abialdu ditugu. Bidali dituzue, eta nagusitasun osoz, gainera, ipatu dugun moduan, 309 punturekin aurretik pilatutakoi batuta, dagoeneko irabaziak badituzue 589 euro, ez dago gaizki, baina argi, hori areagotu liteke eta gaur, zakuan jokoan ditugu, 6.102 euro! Oso! Dentro! Garazik Maialen kantari azteko moduen. Bai. Ez dut izutu nahi jende. Bai. Bertxo zarrasko, gainera kanta bihurtuta daude, azken aldi honetan. Jolaserako prest? Bai. A ber. Guazen, jaun Andreok, zakuaren bila. Eginei aitortza txiki bat eginez, gaurko 3 eremuak hauek. Bilintx, Txirrita, Xenpelar. Ondoren aipatuko ditugun bertso jarriak norenak diren asmatzen baduzue txapelik ez. Zakua. Ja. Eramango duzue etxera. Azteko prest? Bai, prest. Hortxe, sartzea soldadu. Total. Ez daukago idearik ere ez.
Xenpelarren eremuan kokatu dugu, mando baten gainean, bigarrena. Txirrita edo bilintz? Jarri txirrita, oke? Ba, txirrita. Loreak udan. Txirrita. Bilintz? Txirrita. Ez dakit, te suena? Niri ez. Harri bilintz. Bilintz? Bai. Bilintzen bertsoak. Eta hurrengoa Pasaiako plazatik. Txirrita igual, ez dakit. Txirrita. Ez dakit, ez esaten dut esateagatik, ez dukat idearik, pero bueno. Ba... Txirrita. Es que ez dakit, arazi. Osa, es que ez Pues txirrita. Hurrengoa, Baso dut, Iparragirre, abila dela. Dale, orain tokatzen zaizu zuri. Bai, ba, xenpelar, ibrikot, bai, eske... Xenpelarren bertso zarra dela, jarrita, badator beste bat. Ia gureak egin du. Osa, kantak ezagutzen ditut, baina bero zakit zainena den. Oin, zure txamba, zuk erabakioen. Vale, ya está. Bingo, bonoloto. Azkena. Neskazar Bilintz. bat tentatzen. Bai, mini bilintz. Venga. Garazi Maialen, zeo zer ezaguna bai, baina... Kanta, Abestiak berak, nik... Hengo bertsolariak egongo dira, hola. Baina, ke ba. Aratona, ibili gara, jakintza askori barik. Bai, izan da bonoloto. Osea, bapez. Bapez. Batzutan badakizue horrek ere balio duela. Ja. Hau lehiaketa bata, hau jolas bat Ja, da. bai. Baina, suerte gehiagi, izan behar dugu. Izan daiteke. Bai. 6.002 abilak izan ezkero, gertatzen dira honelakoek be bai. Iparragirre abila dela, askori dio eta ditzen, xenpelar. Bueno. Oso ondo, entzuten Iparragirre eta xenpelar. Ez zirelako oso ongi moldatzen horixe idatzi zuen xenpelarrek. Zer ez da ikasi dugu. Bai, Ikasiko. Loriak udan. Loriak udan, ez bezala. Bilintz, loreak udan? Oso ondo, Vale. bere amodiozko bertxoetako bat, Oskorri eta Paz ibiltarian grabatu zutena. Ba, hemen genituen bertso zarrak eta kantu bihurtutan beste baten ganagoaz. Eta txirritari jarri diozue, esate baterako, Pasaiako plazatik. Zuzena da? Ez. Sartzea zaldadu mando baten gainean bilintzenak, neskazar bat tentatzen txirritarenak, Pasaiako plazatik, eta ia gureak egin du xenpelerrenak. Zortea lagun behar izaten dela kasunetan gidiegi ere behar genuen, hori bai, orain arte eta sokatiran primerako lana eginda, 599 euro jazuenak dira, Garazita Maialen, beste final bat jokatuta. Ondo! Hautsi! Eta kantatzeko moduan gaude danok, hain konpainionean miluzen, eskerrik asko zuek berre batiarren, Agur!